Kaixo lagunon, Iker Manzala naiz eta gaur nire lehenengoko booktube bidea aurkeztuko dizuet. Gaur aurkeztuko dizuetan liburua hau da, Kokodriloa azpian, Maria Sunlandarena. Maria Sunlanda errenteriko neska bat da, Parisen filosofia ikasi zuena eta gaur egun aditua dena aur eta gazteen literaturan. Liburu hau JJ izeneko mutil bati buruzkoa da, hau bakarrik bizi da, ez dago eskonduta, bizitza normala darama, hau da, bulego batean lan egiten du, baditu lagunak, gutxi baina baditu, bulego horretan baditu zirikatzen dituen lagunak, miresten dituen edo maite dituen lagunak, eta lagunak estirenak ere bai. Berak bizitza normala darama, lehen esan duan moduan, egun batean kokodrilo bat bere azpian aurkitzen duen arte. Egun horretan, bere lagun bat lehenik zoologikora deitzen du eta bertan dagoen pertsonak uste du bera zoraturik dagoela. Eta ondoren berak bere lagun bati deitzen dio ea bere etxera etorri daitekeen. Honek baietz esaten dio eta bere etxera doanean konturatzen da bera bakarrik ikusi dezakeela kokodriloa. Zeren eta bere lagunak ez zuen ezer ikusi bere oheazpian. Liburu honetatik gehien gustatu zaidan esaldia edo zatitxoa hau da, bakarrik bizi zen eta horrek esan nahi zuen une haietan ez zeukala inor bere ikara ura partekatzeko. Hau da, bakardadearen lehenengo aluzinazioak sentitzen hasia zen. Liburu hau nire ustez gaur egun gizartean dagoen arazo handienetako bat erreflexatzen saiatzen dela bakardadea eta nire ustez oso liburu gomendagarria da, oso liburu laburra eta ulerterraza da eta nik gehien bat asko irakurtzea asko gustatzen ez zaien pertsonei gomendatuko nieke. Tira, eskerrik asko bideo ikustearen eta hurrengo arte!